guztioi. Nire tokatu zait, niko ospeai buruz itzitea edo zinemarkari buruz handi interneten. Zer informazioa lortu ezak egun, eta batez ere, ospeari nola kudeatu edo lortu ezak egun. Segurenik guztiak ezagutzen duzu ere PP enpresa, eta nekaro aldera garantzen behizu eta berai berez ospea ea ondo edatzen dutena da ez, segurenik petrolaren izurkeren ondoren, segurenik erantzun horiek aldatu egiten zaizkitu ez da. Eta galdera, eta zaren ere, osperi ere mantenen behar dute, edo aldatu behar izan dute. Ikusten duzuen ez bai, ez da. Lehendik osperi ondo ez zaudetarako, inversioa izan dute, iruditzen zuen aldatu behar izan dute, imaginari aldatzeko. Horrela gutxi gara bera, itzen barruan laboratorioak, puntuak aurkitu. Hasiko naiz bilatzaileekin, kexatzen zaudenez Google bilatzaile estatu batutako bilatzailea da, baina estatistikak desberdinak ikusita ikusten dugu Europa mailan merkatu kopurua egin dauzkala, eta batezko estatu mailan ere ez da handiagoa. Euskal Herrian jartzen badugu, estatiko estatistikak ikusita, monopolio moduan aurkitzen dugu, agertzen da eredila eta gainontzeko bilatzaileak, baina kopuru oso txikia. Orduan esan dezakegu, gure kasuan askotan, ospea begiratzen edo lortzen dugun enean asko jotzen dugula Google-era eta Google-eri galetuz gutxo gara imagen azkarrak lortzen dugula. Zentzorretan gainera, Google lortu du zerbait bilatzen dugunean eta aurkitzen ez badugu galdera aldatzen dugula. Bilatzen den internetan galdatzen dugula. Azkenik hori lortzea oso zer izan. Bilaketa aurreratuak erabiliz, kakotxak eta erabiliz, kasu honetan adibidez, jakin dezaket sarien horrek buruz lortu dezaket informazioa, ezta? Eta zenbait terminuekin komunaketa egiterako orduan, baliozko informazioa lortzen dut, bai produktoi buruz, bai markei buruz, eta bai nire kasu honetan zerbitzu edo neurtuari buruziztan. Eta horrekin, neurtu ezakek, bai nire proiektu buruz zareak eta kasuetan gure zer esaten du balio moduan, eta bai kompetentziari buruz zer nolako balio onak eta txarrak zareak esaten ditu eta gure honerako eratu. Bakizuenez, zareak erabiltzen dute, kasuetan bilatzaileak erabiltzen dute programak, horiek bateria dokumentua, PDF-a, gorriak eta abar, indexatzen alda, database horietan indexatzen. Zain komandua erabiliz jakin dezakegu leku konkretu zehatz batetik zer nolako informazioa dauka. Kasu honetan, galdetu dezaket berria egunkarian ordean izatek buruz nolako informazioa argitaratu duen. Demoratzen zehar eta hortik informazioa dut. Eta hori burua. Google Suggest, Google erabiltzen dugunean, Google berak laguntzen dugu lehendik idatzitako terminua erabilinak guri laguntza moduan agertzen zaitu. Informazio hori oso baliagarria izaten da, ze jakiten dugu zintut dira, jendeak erabiltzen dituen terminoa. Batez lehen perposibizioekin erabiltzen dituen konkararez eta plakua, bertzen duen zelako osagarriak izanbaren baloratzen dituen erabiltzeko. Adibidez, kasuetan bertzen duen bazken eta bertzen duen bilaketa hartzen duen bilaketa. Google-ek ematen dugun beste errameta zentzu horretik da markak neurtzeko orduan, bilaketak egiten orduan, kasu honetan galdetzen dio, dauden egunkari buruz, gehiago asko, guztiak batzuk, eta ikusten dugu gutxi gara egoten diren bilaketa. Fijatzen bazarete, berteko lorez agertzen dira garako bilaketa horiek izan
erabiltzaile gutila. Hori eskerrean egoten den opzio bat, normalmente erabiltzaileak ez ditu horrelako datuak erabiltzen, eta informazio oso onak baten dugu asko da. Elkartzen du alde batetik, termino edo marka hori, zer nolako estekak daukan beste webgune batzuekin, eta elkartzen du ere zer nolako termino horrekin dauzkagun beste bilaketa mota. Kasu honetan, nire enpresa batek, zugarrizko erlazioa dauka, trabajoa zureko foro batekin. Hor, langileak idazten dute, eta bere esperientzia kontatzen dute. Ez ez imaginari, ez dugu oso judea. Markak aparte mantentzen badugu kontzeptuak, kasu honetan Turismo Euskadi, Turismo País Vasco eta horrelako kategorak egiten ditugu, ikusten duzu sareak kasu honetan duela zer nolako erlazioa bilatzen dugu, ezta? Bilatzen dugu top rural, Industria Euskadi, Turismo Bizkaia, Mundaka eta horrelakoak, ez da hartzen ez dugu esponsor eta horrelako beste datu gastronomia, horrelakoa nahiko gehiagoak izango bilatzen. Fijatzen bazen ditek, ez hartzen dugunean, guztiz kontratu imaginen bidautzen dugu, Camino en Asturias, Turismo en Asturias, Hoteles en Asturias, hau ez da aventura, hau lan dugindarra, hau kudeak dugindarra. Bueno, gero eta gehiago, ikusi duguna orain arte zer da, Google bilatzen munduan lehenengo emaitzak, bai? Hau da, izeberren punta hori, baina azpitik zer dago, oinarri bi dagoen kontuak edo mundik lortzen duten emaitzak, zenbait bilatzaile elkarganatu egiten dugu informaziorik denen artean lortzen dugu. Hau da, hartzen du webguneko emaitzak, berrien emaitzak, mapen emaitzak, imaginen emaitzak, blogen emaitzak eta denen artean elkartzen dugu. Ikusten duzu eskubia garatzen dara zerrenda horretan, ikusten dugu gero eta gehiago Google tendentzia dauka elkarganatzean, imaginen mapak eta bat. Orduan, Google-eri marka edo erakunde batzuk buruz zuzenen galdetu beharrean, marka gineateke banan bilatzaile zehatz konkretu horietan, bilatzen gure marka edo gure presentuz zer esaten eta zenbait adibide jarri duzue. Adibidez, jartzen baduzu Prosegur, YouTubeen, hartzen dien bideo guztiak Proseguren kontrako bideoak, ez da? Hango guarda batek, beste modeluko dizela baten, eta lako bideo zatarrak akarritzen dira. Bai, hori esan nahi du Prosegur marka moduan ez duela informaziorik manten. Jartzen baduzue Hotel Amara Plaza, bai? Agertzen den bideoa, grafikote bat, bere Hotel Amara Plazako gela batetan dantza bat egiten maian gainean, ezta? Bueno, hau zer ikusia dauka Hotel Plazarekin? Ezer, baina Google tendentzia di daukanez, kasu honetan YouTube tendentzia di daukanez, Google ezemaren Hotel Amara Plazari buruzko informaziorik ez daukat, berak hartu du hori, zehatik, hango erabiltzaileak jarri duelako, aquí estamos en la habitación del Hotel Amara Plaza, haciendo un bailecito, bai? Orduan, Google tendentzia di daukanez, hartzen du Hotel Amara Plazako informaziorik. Bueno, horrek, gure kontra ez dira joan, kasu honetan Hotel Amara ez dira joan, baina akatsa da hotelaren azean, ez du igo, bere bideak duzukera edo, ez du kanal horretan, adibidez, eroski jartzen badin baduzue, lehenengo emaitzak izaten dira eroskiko iragarkiak, bai? Eta bakizue zadian eroski kontra informazio pila bat egoten dela. Baina duen zehazki, bari ondo dugu. Zehatik, kagan bidezikoa sortu delako, eta bertan Google izan duen imentzen eroski, eta bertako bideak ditut, eta ordu, informazio hori, zuzenian idatzen dira ematen dizuenak, berak algo egiten dut, eta ez ditu gainentzeko emaitzak hartzen. Berriekin gauza bera, gertatzen zaitu. Google badauka berriak interesatzeko bilatzaile berezikoa, minus deiturikoa. Non agertzen dira berriak, gainera agertzen dira nondik hartzen dituzten informazioa. Google detu ezen dugu, bilatzaile hori zer nolako informazioa argitaratuko dugu, eta hortik aurrera ikusiko dugu bilatzaile argotan batetan, eta jarri dizuen
Facebook y Twitter no son tan importantes. O sea, elkarrizketa berbera, gauza berbera esaten ditu, baina ginen laguntena ez da ikusia da bestearekin. Claro, zer gertatu da, bi emaitzekin artean, kasu honetan bilatzailearen programa pasa egin dira, eta azparna digitalaren zentzuaren ordez, biak ingresatu dira, eta hortik lortu ditugu, ezta? Beste da dugu, iaz, kajelador Baskonia zegoen, Saskibaleko partidu batetan, Euroligako partidan, irabazteko 12 puntuko abantailea atera bat zuen, bai? Denborak gutxi gelditzen zen partidu amaitzeko, eta markak horrelako titula bat zuen. El Cajalada se despide de la Euroliga con una bochornosa actuación. Pero partida bukatu gabe. Orduan jendeak hasi zen ikreskinak egitazten, eta persona marko dao, partida ez da maiztu, noiz enteratu zen marka? Balarruita markarreko komentarios, estamos ahí, deskin horretan esan zen. Eta gaina esan zen, bueno, como todos sabéis, esto ha sido un fallo informático, ha sido un fallo, siempre seguimos dos artículos, uno que gana y otro pierde, pero nos hemos confundido artículos, ¿no? Gaina, fijatzen basateke oso satarras titularras, se despide con una bochornosa actuación. Bueno, aprendido de artistas, la bochornosa actuación. Eta gero, betiko moduan, titularra jantzen dugu, ez da, iragorak Cajalada, pero todos esketan oso realistas. Azkenean, empatea gontzan, eta gero programan irabazi nintzen. Horrelako gauza gertatzen dira askotan, azparna digitalaren bitartez, lehenko edukarietan, papera aldatzen dugu, gaur egun zailan aldaketari guztien errezentzen. Foretan, bardotako zende gertatzen duz. Gertatzen zaigu askotan, gure kontrako iritziak entzuten ditugula, edo kasunetan irakortzen ditugula, kasunetan, garrota, directos programas, ez deskaso guztu, eta gure markari buruz, irakortzen duten hori, patentzia dakago erantzuteko, ez dakigu berez zehazki ondo erantzun, edo gaizki ozen egun. Bueno, kasunetan jartzen dizuet, bi adibide moduan. Hau da, enpresa bat, Guardian Express, hauek egiten dute, kotxetako kristalak eta aldatu. Cuando foro batetan, gorkuak esaten dugu, yo llevé a cambiar la rueda delantera, me pusieron las molduras dobladas, me rayaron, salpicadero, no sé qué, pues claro, informazioa botatzen du, baina ez du esaten, nun, zer nolako talierren nada, bai? Hori troba da, irabaltzeio hori, ez diogu eratzen behar. Bekoak, guztiz kontrakasatu du, llevé, en C4, al Express de Leganés, hace 6 meses y no me ha entendido bien. Biak kritika moduan, baina batak, nire ustez bati erantzun pasaio lehenengoari ez. Hau da, goioz, ezagutzen duzue, lanpostuak eta eskaintzak egortzen dira, bueno, eta esaten zentan, baina baiak duzuen Bilboko enpresa bat zela, eskaintzen zuen lana, zan, jendiei organizazion berroita mar zentimo, cerca de 50 euros, berroita mar zentimo, hotelei, jantokiei, jatetxei buruzko izpideak emateko, bai honak eta bai txarrak. Orduan, claro, lan bat beste deseko balitz ez da, dakar jendea guztiz kontako. Orduan, nola jokatu foren artean? Lehenengo, begiratu iroskin data aztatu, noiz izan da iroskin hori, berria da, edo zarra baldin bada ez dugu mugitu behar. Hori horrela baldin bada, begiratu zer nolako gertakara izaten, ia edo arrazoia duen naiz, edo horren arabera erantzun, eta arrazoia duen baldin erantzun zuzenean, eskerrak eman, hori erantzun duelako, eta azparen dauka, gure iritzia. Bueno, sare sozialen buruz, Facebooken buruz askotan hitz egiten dugu, Facebooken aurkitzen ditugu horrelako, orain moda dago Facebooken, orain enpresa asko sartzen dira Facebooken, eta askotan, imaginari hobetu beharrean, txarrera joan dut, eta buruz adibide bat. Boster, Bartzelan dagoen enpresa bat, hauek egiten dituzte, disko horrak, irakurtzaileak eta bai. Orduan,
politak, web-orgia oso politak, baina unita euskal kezigarekin eta zunea euskal kritikarekin ez diozue kasurik egiten. Urrengoak esaten dut kontuz, segun zer erantzuten duzu, zure ireskinen borratu egingo dute. Eta hirugarrenak esaten dut, bai, borratzeko hau irakurri behar dute. Eta webgune horretan erakira hilabeteak informazio hori da zer zen du, enpresa moduan hori sortu egin dute, han jarri dute, eta ez dute erantzuten. Beste datuko beste adibidea, Lurralde Bus. Facebookeko horria egiten dute, bai? Kide, Lurralde Buseko kide estimatu. Ezuekin komunikazio kide bat ireki behar komunikazioa ulertzen da bideetako komunikazioa dela. Fijatzen bazatete, beraiek bakarrik komunikatzen dituzte berria. Komunikazioa zentzu batetan. Jendeak Lurralde Bus kritikak batena dut ditu, bere komunikazio bideo horretan erantzun beharrean beste lekutara horretan. Gero eta gehiago, horrelako agentziak ere egin agertuko dira. Hau da, Estatu Batuetako agentzia bat. Bere lana esan. Beraiek dirua lortzen dute, ateratzen dute ofizialki hotel edo jatetxe baten argazkiak beraiek webgunean publikatzen dute, eta gero joaten dira fizikoki hotel horretara argazkiak ateratzen da. Fijatzen bazarete, goiko argazkian hartzen da, webgunean garatzen dira argazkiak. Kristina oso ikusten duzue garria ura, estatu batetan, bikote batan amaketan, eta eskubiko argazkian hartzen da, dara mutilez beteta, bat kamisetarekin, bizteren barruan, eta bat, ez da. Haukara, webgune horiek sartzen behar dituzu zure hotelaren biztenarekin eta eskubiko argazki ikusten baduzu, bera foto duzu, bera hile horretzen, ez da. Biezpeko adibidean, non agertzen da jatetxe bat, non agertzen da betiko jatetxea, bikote bat, musikaldariak garri egin da, eta ikusten duzue, bere helburua da dirua lortzean, ateratzen dute argazkia bufetaren bukaeran, jaia ez dago bazkaririk, jatetxearen izena jartzen baduzu interneten, eta eskubiko argazkia aurkitzen baduzu egin duzu, bera agentzia horrekara jo, dirua lortuta, bai izan. Hau da beste erabiltzen dira. Honek egin zuen da, bere burger eta McDonald's, eta horrelakoak, fan, bere ediko batera, eta konparatu beraia izaltzen zietena, eta webgunean agertzen ziren. Begiratzeko, zer gomendatzen dugu, alde batetik, Google-eko alde bat. Jarri izango adibidez gure izena, eta gure izenen buruz surfing hori egiten dugunean, gure izenen buruz lortzen dugun Google indexatzen dugun informazio guzti hori hartu eta datu bazen. Eta berak datu bazen sartzen dugunean guri hori izaten dugu. RSS egiteak ere erabiltzen dizakegu, ezta? Kasu honetan Google Reader, Google eta horrelako erabiltzaileak guri buruz eta zenbait erabiltzen duguz datorren informazioa Google-eko alertak, berriak, gabaitako artikuloak, Twitterreko dituzunean, Google-eko dituak, azkenean, monitorizazio buruz hitz egiten dugunean, gure markak, gure erakutak, gure enpresak, gure produktor, gure zerbitzuri buruzko informazio guztiak lortzen dugunean,
Azkenekoa, sare sozialen erabiltzen da. Horretarako sozialen erabiltzen dugu, ze erabiltzen esan dugu iruzkina bakarrik Facebookekoak hartu, edo gainetiko sare sozialak, internetuak, edo gainetikoak. Eskaso honetan jartzen du Orbea gauza bera informazio guztia, agertzen du lortu duen informazio guztia sare sozial guztietan, baina geratzen da zegoen informazio sozializazioa horretzen du eskarreko zutabe horretan. Esaten dugu, Orbea inguruz, jendeak bilatzen duela bai, tin, orka, montain, baligata, osake, kasu honetan, Orbea bizikletako zen nolako balor bilen ospetsu. Ondoria, baduruak finkatu gure erospearen lehenengo analiziegi eta horren arabera egintzaplana garatu. Eta prozesua jarretzeko kontroltzen egitea. Bukatzeko, esan egin beste dira. Askotan, azten garen ekosurfin eta duak egitetak egiten bilatzen gure interneten buruz zer esaten duten. Gure markak buruz zerbait kontratua egitzen dugunean, gaizki sentitzen gara, baina dakizunez sare sozialetan badago, dara jotzeko ikutu bizkatxo hori, ez da? Eta askotan, Facebooken batez gure, askotan aurkitzen ditugu anekdota dira sobre ezi, ez da zentzen horretan. Azten gara gure markak begiratzen, eta begiratzen, ez da, gero esan bete batzuk, nintzen bere webgune ofiziala zentzen horretan. Baina lehendik, gero esan buruz, base mentale bat, yo también creo que Carlos Alonso lo va a dar hasta el final. Claro, las caras de Camargareta de orden oficial a las que es que ya, ¿vale? Obvio comida porque callejeros me trae borracho y lo vea mi madre. Y era un millón, ¿vale? Yo también creo que luego de yo te está bailando Thriller, pero que acabó de escuchar. El lobo de todos es en realidad famosa agarrándose las cejas, y llamar a Thriller, las que ni cual. A ver, que nada con auténtica carne de pollo. ¿Qué coño lo hacíais antes? Ya he de llamar a la vida. Este día es más carne. Eta egunero